atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Eusko Jaurlaritzak adierazi du ez duela zer berririk esateko etaren armagabetzeari buruzko polemikari dagokionez. Bakegileek atzo egin zituzten adierazpenei erantzunez, Maria Ugarretxena bozeramaileak gaur azaldu du 2019an argitaratutako txostenean ageri direla Jaurlaritzaren posizioa eta jardunaren azalpena eta dokumentu horretan xehetasunez jaso zituztela Jaurlaritzak armagabetzean izandako parte hartzea eta balorazioa. Ordea bakegileek atzo salatu zutenez, Jaurlaritzak publikatu zuen dokumentuak egia historikoarekiko errespetu falta erakutsi zuen. Badia gezur edo inbenzio einitz Jaurlaritzaren informean adibidez erraten dute guk pentsatzen genuen apirilaren 8an besta bat antolatu. Eta hori seguran ez da izan gure gogoetan adelantzi zahunt. Nahi genuen zerbait duina biktim guzien errespetu osoan antolatu. Eta ni horretzain deniz, Michel Berruko irriguan, sakonki eta osoki zaurritua egon dela olako gezurrak irakurriz. Azken egunotan areagotu egin dira Arrigorriagako institutuan irakasle bati sexu erasoa egin izana egotzitako salaketak. Abenduaren hasieran hasi ziren denuntziaz Euskal Herria kontuan salaketak pilatzen ikasle eta ikasleoi moduan identifikatzen ziren erabiltzaile anonimoen eskutik. Institutuko ikasleoi baten testigantza jaso du Hamaika Telebistak. Gurekin hasi kontakazio izan zen DBH-ko lehen eta bigarren mailan. Beti txiste eta komentario sozialak egiten zituen klasean, neskei bideratuta ekina. Behin edo behin, aldageletara ere sartzen zen, aldatzen ginenean. Hurrengo klasera, azkar joan behar ginelako aitzakiarekin. Horregatik, egun baten berriro ditzarik ezartzea erabaki genuen. Nahiko zalaparta sortu zen klasean, eta esan ziguten ezin genuela dutzetari utzi. Noan, txandak egitea erabaki genuen. Txandak eginda, burua txorrotaren azpian sartu eta hilea guztitzea zen egiten genuena. Dutzatu ginela irudiz ezan. Gogoan dut, txistei barre egiten bazenion, nota ona jartzen zizula. Eta bestaldetik, jarraitzen ez bazenion, nota nabarmen jaizten zen. Mundu guztiak zerien hori gertatzen zela. Ikasleak, irakasleak eta guraso batzuk ere. Eta kesa jarri ziren aurren kontuak zirela esan zen. 25 urte baino gehiago daramatza praktika horiekin institutuan lanean. Nafarroan eta Araban moduan EAJak eta PSE osatzen duten Bizkaiko Foru Gobernuak akordioa lortu du EH Bildurekin 2025ko aurrekontuak onartzeko. Koalizio subiranistak aditzera manduenez abstenitu egingo da Bizkaiko aurrekontuen bozketan 33 milioi euroko proposamen sorta zabal baten truke. EH Bilduk aurreratu duenez hitzarmena bere lehentasunetan oinarritzen da. Etxebizitza, pertsonen zaintza, trantsizioko soziala eta mugikortasunean. Bihar egingo duten agerraldian akordioaren xehetasun gehiago emango dituzte, baina dagoeneko aurreratu dute akordioarekin pozik daudela. Kolpe latza Eskirozko BSH-ko 655 langileentzat. Atzo iragarri zuen Alemaniako zuzendaritzak 2025ko ekainean lantokia ixteko asmoa duela. Xok handi bat langileen hitzetan. Goizean langileak ez dira bertaratu eta batzordeko kideak bilduta egon dira goizeko 9:30 hurrengo pausoak erabakitzeko. Bilera tarte batean, Juanjo Hermoso de Mendoza batzorde buruak iragarri du bihar eguerdian elkarretaratzea egingo dutela eta larun batean manifestazioa eguerdeko 12etan BSH ez itxi Nafarroko industriaren alde lelopean.
Gabon guztioi, Eusko Jaurlaritzak adierazi du ez duela ezer berririk esateko etaren armagabetzeari buruzko polemikari dagokionez. Bakegileek atzo egin zituzten adierazpenei erantzunez Maria Ubarretxena bozeramaileak gaur azaldu du 2019an argitaratutako txostenean ageri direla Jaurlaritzaren posizio eta jardunaren azalpena eta dokumentu horretan xehetasunez jaso dituztela Jaurlaritzak armagabetzean izandako parte hartzea eta baita balorazioa ere. Jaurlaritzak argi utzi du ez duela berririk gehitzeko etaren armagabetzearen inguruko eztabaidan. Bakegileek atzo egindako adierazpenei erantzunez Maria Ubarretxena bozeramaileak gaur azaldu du 2019an argitaratutako txostenean Jaurlaritzaren posizioa eta jardunaren azalpena zehaztuta daudela. Asteroko ohiko agerraldian Ubarretxenak argi utzi du Jaurlaritzak bere garaian egin zuen txostena 120 orriko txosten bat dela prozesu guztiari buruzkoa. Ubarretxenaren hitzetan txosten hori publikoa da eta hortaz Jaurlaritzak esateko zeukan dena esanda dago txosten horretan. Bakegileek Jean Noel Etxeberri Txetxek Baionan egindako adierazpenen bidez adierazi zuten astelehenean Eusko Jaurlaritzak 2019an plazaratutako etaren armagabetzeaz eta desegiteaz egindako kontakizuna faltsua eta interesatua izan zela. Orain, 5 urte geroago, bakegilek kontakizun propioa aurkeztu dute, helburu gisa hartuta 2017ko urtarriletik apirilera bitartean egiaz zer gertatu zen agerraraztea. Bakegileen arabera, dokumentuak bakegileen asmoi buruzko gezur onartezinak biltzen ditu eta puntu askotan errealitatearen kontrako kontakizuna eskaintzen du. Bakegileen hitzetan Eusko Jaurlaritzak ez zuen inoiz zaiengan konfiantzarik izan eta ez zuen sinetsi bakegileek Frantziako agintariekin goi mailako elkarrizketak izaten ari zirenik. Halaber, bakegileen lana aitortu nahi ez izana ere leporatu diote. 2019ko balorazio txostenean bakegileek salatu dutenez, Jaurlaritzak izan ez zuen rol bat aitortu zion bere buruari eta horrez gain bakegien asmoi buruz gezur onartezinak idatzi zituen. Era berean, bakegientzat bereziki mingarriak izan ziren Michel Beroko Irigoin zenaren inguruan egindako adierazpenak. Etxeberrik eta Beroko Irigoinek agiria plazaratu zuten orduan Eusko Jaurlaritzaren bertsioarekin guztiz kontra zeudela adierazteko. Aldi berean, jakinarazi zuten garai egokia iristean bi aldeen arteko bilkuren xehetasunak argitara emango zituztela. Aurten Lusoko operazioan parte hartu zuten bakegilei buruzko auzia izan da Parisen eta armagabetze garaian karguan zeuden Frantziako agintari batzuek lekuko gisa deklaratu dute. Bestalde, beste agintari batzuek prentsan egindako adierazpenek bakegileen rolaren aitortza berretsi dute eta adierazi dute elkarlanean jardun zutela agintariekin konfiantza harreman bat izanik. Hori dela eta Jean Noel Etxeberrik eta Michel Beroko Irigoinek 2019an ezin izan zituzten elementuak orain argitara eman dituzte beren bertsioa eskainiz. Bakegilek iragarri dute dokumentuak artxibatzeko asmoa dutela Lazkaoko Beneditarren Fundazioan, Lapurdiko Artxibategian, Gogora Institutuan, Lois Joinet Institutuko Artxibategian eta Olaso Dorrea Fundazioan. Dokumentuek bakearen eta armagabetze prozesuaren historia eta egia ezagutarazteko garrantzi handia izango dute. Bizkaian lortu dute 2025ko aurrekontuak aurre-ertetea bideratuko duen adostasuna. Izan ere, Aiota eta PSek osaturiko foruko gobernuak eta EH Bilduk akordioa itxi dute eta koalizio sobiranista abstenitu egingo da bozketan 33 milioi euroz osaturiko proposamen sorta zabal baten truke EH Bilduk jakinarazi duenaren arabera. Gobernuak EH Bildu eskaini duena izan da orduko erreferentzia ekonomikoren erdia. Beraz, Bizkaian ontzat joden erreferentzia hori, aurrekontuaren 1,6 inguruko erreferentzia ekonomiko hori, Eusko Jaurlaritzak ez du ontza jo, eta oso behetik kokatu da, erdira ere ez da iritsi. Ustez horrek demostratzen du gobernu honek, Eusko Jaurlaritza honek ez duela borondatea real bat izan EH Bildurekin akordio batea iristeko kasu honetan.
Aurrekontuen aferarekin jarraiki Bilduk azken asteetan izandako jarrera azaldu zuen atzo Iruñean koalizio soberanistako mahai politikoak egindako bileran. Bilduk 2025ko aurrekontuen inguruan azken asteetan planteatu duen jarrera eta balantze politikoa egin du gaur ospatu duen mahai politikoan. Arnaldo Otegi Bilduren koordinatzaileak adierazi duenez, Bildu euskal politikagintza aldatzera etorri den mugimendu politikoa da. Proposamen zehatza eta sinplea aurkeztu zutela adierazi du alderdiko koordinatzaileak, garaiko erronkei aurre egiten diena. Euskal Herria Bilduk nazio ikuspegi batetik, bai Nafarroa garaian, bai Araban, bai Gipuzkoan eta bai Bizkaian, pentsatzen zuen errekurso finantziero guzti horiek gauza zehatzetan inbertitu behar zirela, erronkei aurre eginez eta herritarren interesei aurre eginez. Eta zehazki, etxebizitzan, zaintza osasungintzan, transizioko sozialean, langilegoaren bizi baldintzetan, SMIaren bidez, sartu behar zirela eta nunbait hor inbertitu behar zirela esaten genuen. Bildu balantzea egiterakoan, balantze oso positiboa egiten du, egindako proposamenaz. Uste dugu euskal politikagintza aldatzearekin batera eztabaida zentratu egin dela. Ez dugu gogoratzen aurrekontuen inguruko eztabaida guztiak, baina esan dezakegu eztabaida honetan bederen agenda politikoan eta eztabaida agendan herri interesak egon direla, herriaren interesak agenda politikoan kokatuta eta eztabaida horren inguruan egin dugula. Politika publikoak mantentzearen eta indartzearen alde egin du Bilduk. Horretarako, etxebizitzaren auzia jarri du mahai gainean. Izan ere, beste alderdienganako erantzunkizuna eskatu du, benetako erantzun positiboa eskatuz. Beraz, argi utzi dute proposamena hobetzen jarraituko dutela datorren urteari begira. PSek atzo iragarri zuen Eneko Andueza izango dela aurrerantzean ere alderdiko idazkari nagusia, hark soilik aurkeztu du hautagaitza eta lehiakiderik ez duenez atzo berretsi zutenaren izendapena. Bada Anduezak berak eta Pau Blasi PSeko programa eta prestakuntza idazkariak gaur aurkeztu dute txosten politikoa. Bertan Gernikako estatutua berritzeko nahia jaso du PSek, baina horretarako Bilduri eta EAJari eskatu die erabakitzeko eskubidea alde batera uzteko. Gai hori ez dago euskaldunen lehentasunen artean esan du idazkari nagusiak, abertzaleek Eusko Legebiltzarrean duten gehiengo zabalari erreparatu gabe. Neskak. Gipuzkoako 3. tokiko erakunde txikia da gaurtik igeldo. Donostiako auzo izateari utzi dio urte askotako borroka luze bati amaiera emanez. Memoria demokratikoari dagokionez Araban, Guardian hain zuzen ere, totem bat jarri dute 1956an faxistek bertan eraildako 3 pertsona gogoratzeko. Ekimena erakunde publikoek eta biktimen senitartekoek eraman dute aurrera. Euskal erakundeek eta biktimen senideek totem bat jarri dute Guardiatik 3 kilometrotara. 1936an exekutatutako 3 biktima erail zituzten tokian jarri dute memoriala hain zuzen. Juan Larreta Maisua, Antonio Bombin Hortelano, Fraide Francisco Tarra eta identifikatu gabeko gazte bat dira omendutako biktimak.
Juan Larretak Trebianako alderdi sozialista sortu zuen eta bigarren errepublika aldarrikatu zuen herrian. Bonbinek kontzientzia izeneko zutabean herriak ez duela ogia bakarrik eskatzen, baizik eta justizia, zientzia eta arrazoia ere eskatzen dituela argitaratu zuen. Eusko Jaurlaritzak Nafarroako gobernuarekin eta tokiko beste erakunde batzuekin lankidetzan totema jarri dute 3 pertsona horiek esekutatu zituzen tokian. Guardiatik Logroñora doan errepidean dago, tradizioaren bidea izenekoan, eta oroigarriak honela dio, demokraziaren eta giza eskubideen etsaiek toki honetan erailak 1936ko uztailaren 25ean. Ez ditzagun ahaztu. Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubidetako sailburuak gogora ekarri zituen estatuko areketan oraindik bizi diren milaka gazte anonimoak. Izan ere, haien bizitzak eta etorkizuneko ametsak zapuztuta geratu baitziren tokirik ez zuten aberriaren izenean. Bilboko Urretxindorra ikastolako irakasle baten aurka hainbat sexu jazarpen akusazio plazaratu dira sare sozialetan. Hori dela eta atzoz geroztik ez dago ikaslei klaserik ematen. Ikastolen elkartea gainera biktimekiko elkartasuna adierazi zuen atzo. Ikasle eta ikasle ohi talde batek baina egoera aspaldidanik ezagun zela ohartarazi zuen Denuntzias Euskal Herria Instagram kontuan plazaratutako arbatean. Bilboko Urretxindorra ikastolako irakasle bat irakaskuntzatik baztertu dute hainbat ikaslek eraso matxistak salatu ostean. Hain zuzen, sexu jazarpenagatik salatu dute ikasle horiek sare sozialetan. Ikastolen elkarteak hartu du erabakia eta ohar bidez jakinarazi du emakumeen aurkako eraso eta jazarpenaren aurrean irmotasuna eta konpromisoa berresten dituela eta era berean laguntza eskaini die biktimei. Horretaz gain, ikastolen elkarteak argi utzi nahi izan du protokolo zehatz bat duela emakumeen aurkako eraso jazarpen edo indarkeriaren aurrean, eta ildo beretik, zilegitasun guztia eman die azken egunotan izan diren salaketei. Eta adierazi nahi izan du ez duela emakumeen aurkako erasorik, jazarpenik edo biolentzarik onartzen, ez da onartuko ere bere sareko ikastoletan. Horiek horrela, erasoa pairatu dutenei, beraiek hala nahi izatekotan behintzat, ongizate emozionalerako zein beharrezkoak diren prozeduretan laguntzeko baliabideak eskaini dizkie, eta emakume horiekiko eta hoien familiekiko eta inguruekiko babesa eta hurbiltasuna agertu ditu. Urretxindorra ikastolako arbidez jakinarazi du salaketak agertu ziren lehen unetik, ikastolako komunitateko aginte organo guztiak aktibatu eta lanean jarri zirela. Kasuek merezi duten zorroztasunez eta diskrezioz. Familiei zein irakaslei egoeraren berri eman zitzaiela eta argitaratutako salaketak aintzat hartu dituztela, gaineratu dute. Zintzotasunetik eta erabateko diskreziotik ikas komunitateko edozein pertsonak, aurrekoak zein oraingoak, eduki dezaketen edozein testigantza jasotzeko prest dagoela, esan du Urretxindorra ikastolak. Bien bitartean ikasle hoiek 8 puntuko komunikatua argitaratu dute Instagramen eta besteak beste jakinarazi dute, behin eta berriro salatu zituztela abusuak eta ikastolak entzungor egin zuela. Ildo beretik, Arrigorriagako Institutuko Heziketa Fisikoko irakasle baten aurkako salaketak ere plazaratu dira azken orduotan. Ikasle ohi batek 11 telebistari jakinarazi dionaren arabera hezitzaileak 25 urte daramatza bertan lanean, eta ikasle askok egoera ezagutaraziarren gertakariei garrantzia kendu izan zitzaien ume kontuak zirela esanez. Euskal Herriko ikastetxeetako irakasleen kontrako salaketak ugarituz doaz azken orduotan eta Urretxindorra ikastolakoari Arrigorriagako Institutuko Heziketa Fisikoko irakasle baten aurkakoak batu zaizkie. Institutu horretako ikasle ohi batekin jarri da harremanetan 11 telebista eta kontatu digu DBH-ko lehenengo eta bigarren mailan izan zela bere irakaslea 2000 hamarkadaren hasieran. Gure gimnasiako irakaslea izan zen DBH-ko lehen eta bigarren mailan. Beti txiste eta komentario sexualak egiten zituen klasean, neskei bideratuta jakina. Behin edo behin, aldageletara ere sartzen zen, aldatzen ginenean. Hurrengo klasera, azkar joan behar ginelako aitzakiarekin. Horregatik, egun baten berriro ditzarik ezartzea erabaki denuen.
Nahiko zalaparta sortu zen klasean, eta esan ziguten ezin genuela dutxatzari utzi. Orduan, txandak egitea erabaki genuen. Txandak eginda, burua txorrotaren azpian sartu eta ilea guztitzea zen egiten genuena. Dutxatu ginera irudiz esan. Gogoan dut, txistei barre egiten bazenion, nota ona jartzen zizula. Eta bestaldetik, jarraitzen ez bazenion, nota nabarmen jaisten zen. Mundu guztiak zekien hori gertatzen zela. Ikasleak, irakasleak eta guraso batzuk ere. Eta kesa jarri ziren aurren kontuak zirela esan zen. 25 urte baino gehiago daramatza taktika horiekin institutuan lanean. Hamaika telebistak jakin ahal izan duenez, astelehen honetan arte behintzat klaseak ematen aritu izan da irakaslea eta zentroak barne ikerketa bat abiaraziko du. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailarekin harremanetan jartzen saiatu da hamaika telebista, zenbait informazio egiaztatzeko helburuarekin, baina oraindik ez du erantzunik jaso. Dena den, zenbait hedabidek jakinarazi dute lakuak ikerketa abiatu duela. Arrigorriagako udalak bere aldetik zilegitasun osoa eman die azken egunotako salaketei eta erabateko gaitzespena adierazi du eraso eta jarrera matxisten aurka, eta babes eta elkartasun osoa adierazi die erasoak pairatu dituzten emakumeei eta euren gertukoei. Ugaoko irakasle baten aurkako salaketak ere egin dituzte Denuntziaz Euskal Herria Instagrameko kontuan. Gasteizen, udalak etxegabetze arriskuan dauden Gazatik iritsitako 5 familien alokairua ordainduko duela jakinarazi du. Familia hauek Espainiako gobernuaren diru laguntzari dira jasotzen etxebizitza gastuak ordaindu ahal izateko, baina soilik datorren abenduaren 31 arte. Hori dela eta urtarrilaren 1 aurrera Gasteizko udalak bere gain hartuko du alokairuen ordainketa. Gasteizko udalak urtarriletik ordainduko du duela urtebete hiriburura aberriratutako Gazako 5 familien alokairua. Azkenean gobernu zentralak urte hasieratik aurrera orain bizi diren alokairua ordaintzari uzten badio. Hala jakinarazi zion atzo Lutxo Rollero gizarte politiketako zinegotziak Jon Basabe ongi etorri errefuxiatuak plataformako bozeramaileari atzo egindako agerraldian Gasteizko udalari premiazko laguntza eskatzeko. Laguntza hau ez izatekotan, 5 familia horiek ez zuten alokairuko laguntzarik jasoko 2025ko urtarriletik aurrera Espainiako gobernuak laguntza emateari uzten badio. Ongi etorri errefuxiatuak plataformak behin-behineko irtenbidea ez ezik behin betiko konponbide bat eskatzen du. Izan ere alokairuen egungo egoera dela eta ezinezkoa izan baitzaile alokairu bat aurkitzea. Are gehiago, internet bidez etxe bizitza bat alokatzen saiatzen iruzurra ere egin diete familiei. Era berean, Maider Etxeberria alkateari eskatu diote gobernu zentralaren aurrean ostatuetako logelak ordaintzen dituen programa luzatzeko eskaria babestea. Eta ministerioak laguntzak luzatzen ez baditu, Gasteizko udalari eskatzen diote irtenbide bat eskaini dezala bere baliabideekin edo Eusko Jaurlaritzaren alokabiderekin lankidetzan. Indarkeria matxistari dagokionez 2704 salaketa jarri dira Hego Euskal Herrian 2024ko azken hiruhilekoan, 2023ko hiruhileko berean baina ehuneko 9 gehiago izanik.
Amuge eta Inme elkarteek jaso dute aurtengo berdintasunerako emakunde saria, emakume ijitoen eta musulmanen ahalduntze eta integrazioaren alde lan egiteagatik jaso dute itzantespena. Ekonomia arloan, Nafarroan, ezkirotzen duen lantegia itxiko duela jakinarazi die bertako langileei BSH enpresak, honek 655 pertsona kaleratzea suposatuko luke. BSH enpresako zuzendaritzak iragarri du ezkirozko lantegia itxiko duela eta baliteke 655 langile kalean uztea. Alemaniako zuzendaritzak eman du albistea ohar baten bidez, 2025ko ekainean lantokia ixteko asmoa duela. Ezkirozko lantokiak lehiakortasunik ez duela argudiatu du zuzendaritzak. Itxieraren mehatxua lantokiak buru gainean zuen pasaden urtetik hona, baina sorpresaz harrapatu ditu langileak. 2015 urtetik honat, 150% jeitsi da produkzioa. BSH-ek Turkian eta Polonian dituen lantegietara bideratu dituelako bere produkzioaren zatirik handiena. Aurtengo martxoan, egoera konpontzeko plan bat eskatu zuten. Horretarako, alderdi politikoekin eta Nafarroko gobernuarekin bildu ziren, eta ekainean parlamentuan ere izan ziren. Ezkirozko plantan nagusiki hozkailuak eta ontzi garbigailuak ekoizten dituzte. Bero ponpak egiteko atal bat ere badute. Enpresa batzordeak aitortu du albistea oso kolpe gogorra izan dela, eta gogoratu du lantaldearen batez besteko adina 50 urtekoa dela. Izan ere, duela gutxi sinatu zuten azkenengo lan hitzarmena. ELA sindikatua BSH ezkiroz ixtearen aurka agertu da, eta enplegua bermatzeko industria plan bat eskatu die enpresari eta foru gobernuari. ELAk salatu du multinazionalak 700 pertsona langabezian utzi nahi dituela, 2023an 60 milioko irabaziak izan dituen arren. Nafarroko gobernua ustekabean harrapatu du ere multinazionalaren iragarpenak, Maria Txibite lehendakariak adierazi duenez. 6 hilabeteko kontsultaldia ireki dutela jakinarazi diete hala. BSH-ren manerak ez zaizkio gustatu presidenteari. Hortaz, argi utzi dute haiekin kontaktuan jarriko direla, beti ere langileak izango direla haien lehentasuna. Desgaitasunaren sektorean negoziazio mailan ordezkaritza duten sindikatu guztiek, ELAk, LABek, Komisiones Obrerasek eta UGTek grebara deitu dute patronalak eta Nafarroako gobernua sektore hori finantzatzen duena, lan baldintzak hobetuko dituen eta erosteko ahalmena bermatuko duen hitzarmen bat negoziatzera behartzeko. Negoziazio mailan ordezkaritza duten sindikatu guztiek, ELAk, LABek, Komisiones Obrerasek eta UGTek greba deitu dute desgaitasunen sektorean, patronalak eta Nafarroko gobernua, sektore hori finantzatzen duena, lan baldintzak hobetuko dituen eta erosteko ahalmena bermatuko duen hitzarmen bat negoziatzera behartzeko. Nafarroako desgaitasunaren sektoreko hitzarmenaren negoziazio maila aurtengo otsailaren 24an eratu zen. Ordutik, 2 astean behin bildu dira sindikatuak, erakundeak eta ANAD. Sindikatuen esanetan, ia urtebeteko negoziazioaren ondoren, entitateen eta Nafarroako gobernuaren proposamenak plantillaren pobretzea dakar. Langileek adierazi dutenez, nekatuta daude benetako negoziazio edukirik gabeko bilerekin. Ia urtebete igar ondoren, ez da 4 sindikatuek aurkeztutako plataformara hurbiltzen den proposamenik egin.
Sektore hori Nafarroako gobernuaren menpe dago zuzenean, eta diru publikoarekin sostengatzen da. Hau da, erakundeek ez dute dirurik jartzen beren irabazietatik lanbaldintzak hobetzeko. Gehitu dutenez, oraindik ere 2% soldata igoera eskaintzen dute. KPIa izandakotik oso urrun, eta ez diete gainerako proposamen sozialei erantzuten. Egoera horren aurrean, negoziazio mailan ordezkaritza duten sindikatu guztiek grebara deitza erabaki dute abenduaren 19an hitzarmenaren negoziazioan aurrera egiteko. Grebekin segiz, grebara joko dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoetako eskola publikoetan. Nazioartean Sirian duela astebete eskas gertaturiko botere aldaketan hainbat eguneratze gertatu dira. Alde batetik Bashar al-Assad presidente ohiak eskutitza kaleratu du, alde aurretik herrialdetik alde egitea aurreikusi ez zuela baieztatzeko. Bestalde Europar Batasunak ordezkari bat bidali du Siriara, trantsizioa bide zuzenetik doala ziurtatzeko. Latinoamerikari dagokionez, Peru, Kuba eta Mexikoko hainbat albisteren berri emango digu aste honetan gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Peruko hezkuntza ministroa jomugan dago berriz ere hilaren 11an egindako deklarazio batzuengatik. Iparraldeko Piura eskualdean egindako ekital ofizial baten bukaeran, 2022 eta 2023ko dinaboluarteren gobernuaren aurkako protestetan izandako 50 hildakoei buruz galdetu zioten. La República berri papereko kazetari batek gobernuaren erantzun ezagatik galdetu zion. Gaia gainera giza eskubideen urraketarekin lotu zuen. Abenduaren 10ean, egun bat lehenago izan zen, giza eskubideen nazioarteko eguna. Morgan Kero ministroak erantzun zuen giza eskubideak pertsonentzako direla, ez arratoientzako. Erantzun honek kritika asko jaso ditu egun hauetan. Sortutako aztoramenarekin Kanal N-eri deklarazioak eskaini dizkio eta adierazpenak gaizki ulertu zirela, esan du. Berak arratoi hitza bortxatzaile eta hiltzaileei buruz hitz egiteko erabili zuela adierazi du.
Honi gaineratu dio galdera ez zuela ongi entzun. Herriaren defendatzaileak ez ditu deklarazioak onartu eta kargua uzteko exigitu dio. Gainera, La Republika komunikabideak jasotakoaren arabera, Carlos Zebaiosek, Akzion Popularreko parlamentarioak, interpelazio mozioa aurkeztu du Kongresuan. Amerikako Estatu Batuak berriro ere Kuba sartu du terrorismoa goraipatzen duten herrialdeen artean EFE agentziak jaso duenez. Zerrenda horretan, Ipar Korea, Iran eta Siria aurki daitezke terrorismoa laguntzeagatik Amerikako Estatu Batuetako gobernuaren arabera. Informazio agentziak gogoratzen du 2021 izan zela Donald Trumpek Kuba zerrenda honetan sartu zuela, Barack Obamak 2015 ateratzea erabaki zuenetik. Uartean, Kolonbiako ELN gerrillako kideen presentziagatik hartu zuen erabakia Donald Trumpek. Bidenen gobernuak, Kubak terrorismo ekintzak babestu dituela uste du eta horregatik zerrendan mantenduko du. Zer suposatzen du horrek? Armen salmentaren debekua, zigor ekonomikoak, esportazioen kontrol handiagoa, kanpo laguntzen murrizketa eta besteak beste bisa lortzeko baldintza unagarriagoak. Ekonomia idazkaritzak gidaturiko Operación Limpieza jarri da martxan Mexikon. Aste honetan, legez kanpoko merkataritzaren aurkako operaziorik handiena gauzatu da Sonoran, Marcelo Ebrard ekonomia idazkariak adierazitakoaren arabera. Ekonomia idazkaritzak eta Sonorako estatuko gobernuak operatibo bateratu bat egin eta legez kanpoko 1 milioi bat salgai baino gehiago lortu dituzte, Mexikoko web orrian jasotzen dutenez. Operazio honek helburu argia du gobernuarentzat. Ehungintza, zapata eta jostailuen tokiko industriak babestea batetik eta bestetik mexikarren enplegua ere babestea. Ekonomia idazkariaren arabera web orrian jaso dutenez, azken urteterdian 70.000 enplegu baino gehiago galdu ziren pirateriaren eta kontrabandoaren ondorioz. Euskal Herrira itzuliz Araban bi proiektu fotovoltaiko berri aurkeztu dira. Plan honen arabera 13.800 eta 12 eguzki plaka instalatuko lirateke Gasteizen eta Oionen. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak argitaratu duenez, bi proiektu fotovoltaiko berri aurkeztu dira Araban eta Aldez Aurreko administrazio baimenaren eskaera eginda dagoeneko. Bentaja Solar 8 enpresak 10.452 paneleko eta 4,6 megabateko potentzia duen parke fotovoltaikoa eraiki nahi du Gasteizen. Bestalde, Bailen Energia konpainiak Oionen bi parke fotovoltaiko eraikitzeko asmoa du. 3.360 plaka eta 2 megabateko potentziarekin guztira. Gasteizen eraiki nahi duten parkeak Fragaria Solar izenekoak 3,7 milioi euroko inbertsioa aurreikusten du. Honi lotu beste egitu. Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Erronkari barren jaio zen Pedro Miguel Etxenike, eta Izaban Haurtzaro zoriontsua gogoratzen du, askatasun osoz. Ondoren gertatuko zena, elukela imaginatuko Pirinotako haurrak. Cambridgeko unibertsitatean fisikan doktorea izan zen, eta Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza eta kultur sailburua eta bozeramailea. Ikerketako zientzia eta teknika Asturiaseko printzesaria jaso zuen ere. Ibilbide luze eta ospetsuaz gain, euskararen normalizazio legean ere parte hartu zuen. Eta Pirinotako mendiak noizbehinka faltan sumatzen dituen arren, Donostian oso pozik dago, itsasoaren fisikan murgilduta. Buruan daukat oso Haurtzaro
polita eta zoriontsua izan zela, askatasun oso, zibiltzen gara, erabaki askok hartzen genituen, orain ez dut ikusten hainbeste erabakiak hartzen dutela, baina oso haurtzaro zoriontsua izan dela, gizadia naturan eta askatasun osoz. Izaban egin dituen lehenengo ikasketak, Izaban ikasten genituen batxilergokoa 3 urte bat ingresos, izaten zen